Cajunca, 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 what?
balurralde ditu gaur Euskal Herria. Euskadi kadina bai balitu erdia. Euskadi kadina bai balitu erdia. Zenbat euskaldun ditu gaur Euskal Herria. Zenbat euskaldun ditu gaur Euskal Herria. Ez lirateke gutxi balitu erdia. Ez lirateke gutxi balitu erdia. Beste abeliz eta doiuen artean 2015-eko kilometroko doinuekin hemen izan ditugu Maria eta Garazi. Txalo jesuentzako Maria eta Garazi.